Laborategiak lehenbiziko aldiz hasteko egiten, loginean klik eginen dut, nire kontua aukeratuko dut, eta onartu beharko dut verifikaturik ez dagon toki honetan sartzea. Hau egin eta gero, baimen pila bat eskatuko dizkit laborategiak aurrera eramateko. Hurrengoetan, bakarrik, baimen hauen laburpena erakutsiko digu. Onartuko ditut, bat bertzearen atzetik, eta erran bezala, azkenean laburpena agertuko zaigu eta hori ere onartuko dut. Hori onartu eta gero, laborategietan sartuko naiz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.